ortotipografia. Oso hitz luzea eta igual ez ezaguna. Denok ezagutzen dugu ortografia hitza. Ortografiak esaten digu nola idatzi behar dugun. Orto da zuzen idaztea, ortografia. Berak esaten digu, ibai hitza, adibidez, atxerik gabe idatzi behar dugula. Eta ortotipografia da gauza bera, baina barruan daukagu tipo sartuta. Horrek esan nahi du, garbi batean denok idazten genuen eskuz, eta orain denok idazten dugu ordenagailuz. Eta orduan, tipografia sartzen zaigu tartean. Orduan, hor badira, gorde behar diren arau batzuk eta zaindu behar diren kontu batzuk, eta hori dena da ortotipografia. Hor sartzen da, letra larriak eta xeheak, noiz erabili, hor sartzen dira puntuazio markak, hor sartzen dira siglak, laburdurak, eta hori dena da ortotipografia. Eta Euskaltzaindian une honetan lantzen ari gara Euskara Batuaren ortotipografia. Eta horri deitzen diogu, egitasmo horri EBO, Euskara Batuaren ortotipografia. Eta zergatik landu Euskara Batuaren ortotipografia? Orain arte, Euskara Batuan, badakigu gehien bat, landu dugula gramatika eta landu dugu hiztegia. Hiztegia egiten ari da, oso aurreratua dago, gramatikare egina dago, ortografiaren oinarriak ere jarrita daude, baina ortotipografian Euskaltzaindiak orain arte oso gutxi egina zuen. Badira arau batzuk ortotipografiari buruzkoak, baina oso aspaldikoa dira eta oso mugatua dira. Eta horren iruditu zaigu, horri ere heldu behar zitzaiola eta lan orokorrago bat egin behar zela. Horregatik lantzen ari gara orain Euskara Batuaren ortotipografia. Hitz egiten dugunean, saiatzen gara gauzak ahalik eta modurik laburrenean egiten. Hori da, hizkuntzaren ekonomiaren lehenengo printzipioa. Toki batetik bestera joateko ere, erabiltzen dugu bideri laburrena. Eta bide laburrik ez badago, batzuetan asmatu egiten duzu lasterbide bat. Hizkuntzan gauza bera gertatzen da. Eta ahozkoan oso normala da, halako kontrazio batzuk, laburtze batzuk egitea. Fikia ikasten ari da, fisika eta kimika ikasten ari da, esaten dute gaur ikaslek. Baina horiek ez dira hizkuntza formalekoak. Baina badira, hizkuntza formalean ere erabiltzen dira lasterbide horiek. Eta horiek dira laburtzapenak. Laburtzapenak dira bi motatakoak. Batzu dira laburdurak eta bestea siglak. Laburdurak dira hartu hitz bat eta jan silaba batzuk. Kendu, moztu hitza, hori da. Orduan, adibidez esan behar duzu, adibidez esateko idatziko duzu adib puntu. Hori da laburdura bat. Laburdurak dira laburtzapen mota bat eta beste laburtzapen mota bat badago, laburdura baino gehiago erabiltzen dena, eta gero eta gehiago erabiltzen dena, eta hori da sigla. Sigla bada, hartzea, hitz baten edo hitz kate baten lehenengo letra bakarrik hartu, letra hori jartzen duzu larriz, maiuskulaz, elkartzen dituzu, eta horrela sortuko duzu sigla bat. Orduan, siglak ezagutzen ditugu gaur, etengabe erabiltzen ari gara siglak, etengabe sortzen ari dira, denok ezagutzen dugu beza, eta eraortako badira asko. Eta EHU da erakunde baten sigla. Orduan, siglak dira etengabe erabiltzen ditugun baliabide batzuk, gauzak hain luze idatzi beharrez izateko. Eta sigla horiek nola eratzen diren, ze sigla mota dauden, sigla horiek kasu marka jarri behar dugunean nola egin behar dugun, hori dena ikusi behar dugu. Eta hori dena lantzen ari gara Euskara Batuaren ortotipografian. Laburtzapenak ikusi ditugu, badirela laburdurak eta badirela siglak. Badago beste hirugarren prozedura bat, ez da laburtzapena, baina bada modu bat, ideia bat, kontzeptu bat, modu laburrean adierazteko, eta horiek dira simboloak. Simboloak ez dira hitz bat hartu eta hitz hori moztu edo hitz horren lehenengo letra bakarrik hartu. Simboloa bestera bateko gauza dira. Adibidez, nik esaten baldin badut, 2 gehi 2 berdin 4, berdin hori idazteko ze jartzen dugu. Marra bat goian eta beste bat azpian. Hori irakurtzen dugu berdin, hori da simbolo bat. Edo sartzen dugunean unitate bat, kilogramoa, edo angelu baten gradua esaten dugunean, hori idazteko jartzen dugu 0,8 bat. 0,8 hori zer da? Gradu esaten diogu, baina hori ez da hitz bat, da simbolo bat. Orduan, era askotako sinbola daude, ia danak dira nazioartean erabiliak, nazioarteko hitzarmen baten bidez ezarriak,
hizkuntza guztietan berdin erabiltzen dira, baina euskara sartzen dituzunean, kontuan eduki behar duzu, gauza batzuk, eta kontuan eduki behar duzu, nola jarriko diozun kasu marka horri, nun jarriko duzun metro bat, nola jarriko duzun bat M edo M bat, eta era hortako gauzak ikusi behar dira, eta hori landu behar dira. Eta horretan ari gara, Euskara Batuen ortotipografian. Euskara Batuaren ortotipografian lantzen duguna, azkenean arau gisa ateratzen da, eta beraz, Euskaltzaindian arauen zerrendak konsultatu daitezke. Bukatzen dugunean, asmoa da, ortotipografiako arau horiek guztiak liburu batean argitaratzea, eta horrekin batera, webgunean atal berezi bat jartzea, erabiltzaileentzat erreza izan dadin hori kontsultatzea zuzenean arauetan ibili gabe.